Hor dira ondarrutarrak. Eta ia, denbora ofizialekin batera. Beste arazo hori ere konpontzen duten epaileek, dena geldituta dago, hizketan ari baitziren epaileak euren artean. Eta berehala hasiko da bigarren tanda nagusia, gogoratu lehen kaletik, lehen kalean Orilloko San Nikolas, Txiki Larrañaga patroi duela, bigarren kaletik Meira, eta hirugarren kaletik La Navarra. Lehen tandako denborak iritsi zaizkigu, eman dizkigute, eta Hondarribiaren denbora 21 minutu. 18 segundu eta 62 eunen. Trintxerperen denbora 21 minutu, 45 segundu eta 5 eunen. Ondarroa ez dugu aipatu, epaileen paperean marratxo bat jartzen duelako, beraz, lehen esan bezala, deskalifikatu egin dute Ondarroa. Eta gauzak onela, Hondarribia izango da laugarren momentuz, beti ere lehen tandan gertatzen denaren zai egon beharko dugu, eta Trintxerpe bosgarren. Bigarren tanda astera doa, eta hasi aurretik publizitateari iragarkiei tartetxo bat egin behar diegu. Hiru patroiak, estatxak hartuta, gureko epailea ere hor ari da patroiekin hizketan, prest daudela dirudi. Aspaldian prest daude. Lehorreko epaileekin hizketan ari zen gureko epailea, banderatxoa jaso. Eta ia ba, emango aldio noizbait irteera bigarren tanda honi. Orain bai, bandera jaso eta bera, hasi da bigarren tanda nagusia. Orioko bigarren bandera, Orillo lehen kaletik, Meira bigarrenetik, La Navarra hirugarren kaletik. Atzoko denborarik onena La Navarrak egin zuen, 6 segundu eta 66 eunenera Orillo bigarren tokian, eta Meira hirugarren 20 segundu eta 8 euneko atzerapenarekin, baina Meirak hala ere 10 segunduko zigorra izan zuen irtera ematerakoan. Patroiak, Meirako Antonio Kaskeiro patroiak, estatxa lehentxeago askatu baitzuen, eta horren ondorioz 10 segunduko aldea edo zigorra jarri zioten Meirari. Estropada bikaina egin zuten galiziarrek, baina tamalez ondoren beste 10 segunduko zigor horrengatik 20 segundura gelditu ziren galiziarrak. Estropada hasi aurretik Meirako ordezkariekin hitz egiteko aukera izan dugu, eta ez ziren bat ere konforme erabaki horrekin, baina epaileek ez dute amore eman. Lehen ziaboga egitera doaz, Orillo zertxo baita aurre, Meira ere hortxe da, parekaturik. Meira lehen tokian, Orillo bigarren, La Navarrarekin batera hortxe. Bikain, nola nahi ere, galiziarrak bigarren kale horretatik. Atzo ere esan dizugu, estropada bikaina egin, eta urten egundoko jipoia edo eman zioten Galiziako Meirakoek Orillori, Corte Inglés bandera horretan. Eta lehen ziabogako denborak, minutu eta 18 Meiraren denbora, minutu eta 19 Orillok, minutu eta 20 Donibanekok. Beraz, 2 segunduren bueltan dira hiru ontziak. Estropada hasi besterik ez da egin. Eta hor da, Juan Mari Lujanbio, La Navarra ontziarekin, denboraldiko lehen bandera lortu nahi dute San Juan darrek.
joan den astean, San Pedroko banderan bigarren egin zuten, naiz eta azken jardunaldian San Pedrori ere aurre hartu, eta Meira, jaun Andreok, nabarmen, lehen tokian, Orio bigarren, La Navarra hirugarren, eta atzo gertatutakoarekin haserre ibiliko dira, seguruenik, galiziarrak, eta gaur duten guztia emango dute bai Meirakoek. Hemen delegatuak ondoan dabiltza, Meirako ordezkariak, ez dut esango urduri, baina gustora bai, oso ondo ari baita Meiramar traineruaren izena, Juan Mari Lujambio, La Navarra ontzian patroi lanetan, entzun dezagun. Hor dira Meirakoak, Espainiako txapeldun, infantiletan, kadeteetan, juveniletan eta baita emakumezkoetan ere bateletan, eta traineriletan ere Espainiako txapela lortu zuten juvenil kategorian, beraz, beheko kategorietan, beheko mail horietan lan hona egiten ari dira galiziarrak, eta demoraldi hasieran oso indartsu ibili dira, traineruan ere, demoraldia aurrera joan ala ere azken demoraldietan behera egin izan dute, eta hori bai, Galiziatik gutxitan alde egiten dute Meirakoek, ez da ez, normala izaten inguru hobetan ikustea, baina hemen ari dira, eta hainbat berrikuntza eginez gainera, Espainiako txapelketa Kastropolen izango da urten, eta Meirakoek Espainiako txapelketa horretarako sailkapena lortzen badute behintzat, baldin eta txapelketa horretarako sailkatzen badira, karbonozko trainerua estrenatu behar omen dute, Lugon egindako trainerua, eta berrikuntzetan ere aurrean dabiltza galiziarrak. Hor dira, hori jotarrak ere 6 segundu eta 76 eunen atzetik, atzo La Navarraren atzetik, eta alde horixe kentzea izango da Txiki Larrañagaren helburua. Txiki Larrañaga eta arraunlari guztien helburua noski, baita hemen bildu diren zaletuena ere. Jarraitzaileak, Orioko jarraitzaileak urduri dira hemen. Joan den urtean Oriok irabazi zuen, Orioko lehen bandera, Kostape izan zen bigarren, Hondarribia hirugarren, eta Oriok oso erraz irabazi zuen joan den urtean. Eraneun, Sestaon, ez zuten lan ona egin, baina ez zuten traineru ona eraman, trainerua bai, baina mutilak ez, agian ez hauek bezain onak, lehen taldea ez behintzat, eta hor dira bigarren ziaboga hori egiten, Meira lehen tokian, 5:46, 5:47, Orio 5:50, Meira oraindik ere, hortxe jarraitzen du lehen toki horretan, Orio bigarren segundu bakar batera, eta atzera xeago gelditzen ari da La Navarra, atzo lortutako alde horiek ez dute ez balio handirik izango, horrela jarraitzen badute, Meira 5:53, Orio 5:56, denbora ofiziala dira, 5:53 Meiraren denbora, 5:56 Oriorena, eta 5:57 La Navarrarena, guk hartutako eta epailek emandakoen artean alde pixka bat ere badago hor, eta hortxe ikusten ari zarete berriro ere Oriotarren maniobra. Hortxe dituzue denbora ofizialak, 5:53, Hondarribiak 5 minutu eta 59, gure datu okerrez badaude, beraz alde pixka bat badago, ontzi horien artean, bigarren tanda eta aurrenekoaren artean. Hor dira Oriotarrak, Txiki Larrañaga,
Parekatzen ari dira orain hiru ontziak. Meirak ez du halako alderik, Orillo hurbiltzen ari zaio, eta hirugarren kaletik ere La Navarra gora etorri dela dirudi. Donibaneko arraunlariak taldeko mutilak indartsu demoraldiko lehen bandera lortu nahi dute. Meirak ez du horretarako aukerarik, baina estropada ona egin dute. Eta estropada ona egiten ari dira orain arte. Ez da normala izaten Galiziako ontzi bat hain aurrean ikustea. Gogoratu Orillo eta Donibaneko puntan ibiliko direla San Pedrorekin batera, orain arte hala ibili dira eta bi hauen aurretik dira galiziarrak. Itsasoan ez omen dira hain ongi moldatzen, baina gogoko dituzten ura hauetan berriz bai. Beira zertxo baita aurreraturik, Federico Zerotik hartutako irudi horietan. Orillo eta Donibaneko hortxe helmugatik pasatzean beste referentziatxo bat izango dugu. Eta lasaiantzean hartu dute estropada San Juandarrek, orain zubi azpitik badirudi aurreratzen hasi dela Donibaneko. Oso ondo orain San Juandarrak, Meira ere harrapatu dute. Ikus dezagun erreferentzi egoki horretan helmugan nola diren. Hortxe, hiru ontziak parekaturik. Ez da gizainan aurretik. Meira iruditu zait zertxo bai, gero halako batean Orillo bera ere bai. Zubitik irtetzerakoan Donibaneko ere oso ondo kokaturik. Argi dagoena da zera da. Bigarren ziabogan izan diren alde horiek murriztu egin direla, etzen alde handirik hor, baina orain ia bat ere ez. Lasai hasi badira ere, ondo ari dira orain San Juandarrak. Eta postu horri eutsi ezkero, bandera eurentzat izango da, 6 segundu eta 66 eunen La Navarra eta Orilloren artean. Hondarribia bigarren kaletik aritu da lehen tandan, estropada erraz irabazi du, orain Meira ari da bigarren kaletik, eta ikus ezazue jaun Andreok, estropada bikaina, polita, ez dago emozio gehiago eskatzerik, maniobra egiten hasi dira hiru ontziak. Zabaletik hartu du Juan Mari Lujanbiok, Antonio Kaskeiro eta Txiki Larrañaga, hori da hori. Antonio Kaskeiro Meirakoen patroia, maniobra ona egin du. Hirurek nahiko antzekoa, oso ondo atera da Meira, ondo kontrolatzen ari dira estropada San Juandarrak, hirugarren ziaboako demorak, 10 minutu eta 30 segundu Orillok, 10 minutu eta 31 segundu Meirak, 10 segundu eta 10 minutu barka, 10 minutu eta 32 segundu Donibaneko, 2 segunduren bueltan hiru ontziak, eta aurreneko aldiz Orillo aurretik oraintxe, hor da Txiki Larrañaga, Orilloko patroia. Eta Juan Mari Lujanbio ere, genio biziz, bandera nahi dute San Juandarrek, baita Orillotarrek ere. Hau da estropada, hau da emozioa. Orillo lehen tokian, Meira bigarren, Donibaneko hirugarren. Hortxe, segundu bat bi, hiru ontzien artean, hiru asko jota. Bikaina, hiru ontzi hauek eskaintzen ari diren estropada, zoragarria. Aurreneko tandan ez dugu horrelakorik izan. Eta argi dago, lehen Ondarroa zergatik deskalifikatu duten, hirugarren kaletik aritu da Ondarroa, eta orain argi ikusi dugu, Donibaneko eraman duen bidea ez dela, Ondarroak bigarren aurreneko tandan eraman duen bide berbera izan. Eta hortxe dira, Orillo eta Donibaneko. Atzean gelditzen ari da zertxo bai Meira marrontzia.
bikainala ere galiziarrak. Horrengo estropadetan ere kontutan hartzeko modukoak galiziar hauek. Eta burruka hortxe dago. Orillo eta Donibanekoren artean bandera nahi dute biek. Meirak ez du horretarako aukera hundirik. Eta hirugarren postu horri eutsita nahikoa. Juan Mari Lujambio. Eta Txiki Larrañaga. San Nikolas ontziaren gainean hortxe patroia aginduak emanez. Pare-parean biak, bi patroiak, bi ontziak. Hortxe, ez dago emozio gehiago eskatzerik, Jaun Andreo. Meira atzean gelditzen ari da, Orillo aurrera doa. Eta Ziabogan ikusi beharko ze alde dagoen bi ontzi hauen artean. Dira Orillotarrak denboraldi irregular xamarra egiten ari dira. Joan den astean San Pedron estropada txarra egin zuten, oso txarra gainera. Eraneun esan dizugu, sextaora ez zutela talderik onena eraman, indarrak estropada honetarako gorde bai dituzte. Euren herrian ari dira Orillotarrak. Meira atzean gelditzen ari da, hori argi dago. Eta Orillo eta Donibanekoren artean kontuak estu eta larri. Estropada bikaina, zoragarria. Aurreneko hiru luze horietan lan erditan hortxe parekaturik hiru ontziak. Eta berehala ekingo diote laugarren Ziabogari. Orillo lehen tokian hasi da maniobra hori egiten. Nabarmen Orillo aurretik. Ikus ezagun denbora 15 minutu eta 7 segundu. Orilloren denbora. Eta Donibaneko eta Meiraren artean dago burruka. Orillo aldeak kendu dio. Atzo Donibaneko Orillori ateratako alde hori uste dut. Atera diola edo hortxe. Denbora ofizialak laugarren Ziabogan, Orillok 15 minutu eta 5 segundu. Donibaneko bigarren 15 minutu eta 10 segundu, 5 segundura beraz. Eta zertxo baita atzerago Meira, naiz eta maniobra oso ona egin ondoren. Aurretik atera Meira 15 minutu eta 13 segundu. Hondarribiak baino 2 segundu gehiago Meirak, Hondarribiak 15 minutu eta 11 segundutan egin du Ziaboga hori eta Orillo aurrera doa 5 segundu. Emozioa bere horretan dugu. Gauzak argitu egin dira estropadan, gaurko bigarren tanda honetan, baina banderari begira egundoko emozioa dugu. Larritzen ere hasi da Juan Mari Lujambio, Donibaneko patroia. Eta hemen jarraitzaileak oso gustora. Orillo aurreratzen ari baita. Meira atzean gelditu da berriro ere. Orilloko ordezkariak hemen kronoak eskutan hartuta. Bandera bai, bandera ez esanez. Hor dira Orillotarrak. Bikain. Txiki Larrañaga tente jarrita aginduak emanez, berriz ere atzean gelditu da Meira eta Donibaneko bigarren toki horri eusten badio ere. Ez ditu ez
bere alde gaurko kontuak. 5 segundu. Azken aurreko Zieboga bi ontzien artean, Orillo eta Donibanekoren artean. Zubiazpitik pasa, helmuga geroxiago izango dute azken Zieboga eman, eta helmugaren bila berriz ere. Orillo, helikopterotik hartutako irudiak berriro, goitik. Orillo lehen tokian, Lanabarra bigarren, Meiramar, Galiziako Meiramar hirugarren. Antonio Kaskeira patroia. Gogoratu atzo Hondarribia eta Meiraren artean 5 segundu Meiraren alde. Berehala izango dira helmugan. 5. Ziabogaren bila. Hortxe ikusiko ditugu denborak. Uste dut zertxo bai gutxiago agian izango dela hor, helmuga puntu horretan. Hortxe 6 segundu 53 eunen. 6 segundu 53 eunen. Nik hartutako denborak dira. Ez du oraindik epaileen denborarik. Galdezkari dira hemen Orillotarrak. Eta duen guztia eman beharko dute San Juandarrek. Baita Orillotarrek ere. Eskuetan dute bandera. Eskuetan dute bandera Orillotarrek. Zailen egin dute. 6 segundu aurretik dira. Edo ziren atzo San Juandarrak. Horri buelta ematea etzen bat ere erreza, baina hori lortu du Orillok. Batipat. Azken bi luzeetan egin duen lanaren ondorioz. Azken Ziabogaren bila. Maniobra egiten hasi da. Orillo zabaletik hartu du Donibanekok. Ikus dezagu. 19 minutu 51 segundu. 19:54. Berriro ere murriztu ote dira, hala ere. Gelditu eginda hor, Donibaneko gelditu eginda zertxo bait. Ez dakit ba, hortxe. 5. Ziabogako denbora ofizialak. 19:51 Orillok, 19:56 Donibanekok. 20 minutu eta segundu bat Meirak. 5 segundu beraz, bi ontzi horien artean, berehala azken txampan sartuta Orillo, Donibaneko eta Meira. Hemen dira Txiki Larrañaga Oiuka, azken txampan dira, 6 segundu eta 76 eunen. Orillok gainditu beharreko aldea. Azken paladak dira. Hor da Juan Mari Lujandio ere. Hortxe. Ikus dezagun, eutxe egingo dio Donibanekok, eutxiko aldio. 5 segundu 32 eunen. 5 segundu 32 eunen eutxi egin dio Donibanekok. Jaun Andreok hori estropada ikusi dugu. 21 minutu eta 12 segundu. Meiraren denbora. Hondarribiak bera baino denbora hobea egin du Meirak. Eta egundoko estropada eskaini digute Orillok eta Hondarribia. Eutxi egin diotela uste dut. Guk hartutako denbora dira eta arraunlariak berak ere ziurtzat jo dute alde hori. Alegia 6 segundu eta 76 euneko alde horri eutxi egin diotela uste dute. Hor da Juan Mari Lujanbio eta guk ere hala uste dugu. 6 segundura ez baita iritsi guk hartutako denboren arabera. Etxabe hankeko lanetan Juan Mari Etxabe besoa jasota ikusi dugu. Berehala izango ditugu denbora ofizialak. Eta bikaina. Bigarren tanda honetan ikusi duguna azte estropada Jaun Andreok. Lan erditan 3 ontziak pare. Hortik aurrera Orillo aurre hartu du.
Hor azken txampa hori berriz ikusita. Moteldutako irudiak, behin eta berriro ezkerraldera begira Juan Mari Lujambio. Duten guzti emanez hor, arraunlariak, Arrarasekin esarka da, baita Patxi Aldasorokin ere. Hor da Juan Mari Lujambio, denboraldiko lehen bandera Donibaneko Lanabarrarentzat. Ea denbora ofizialak jasotzen ditugun, orduan txe argituko bai ditugu kontuak. Dira hori jokoak, Makur, segundoko estropada egin dute hori jotarrek, hemen jendeaz putituta. Euren mutilak txalotuz eta animatuz. Baina azkenean eutsi egin diote Sanjondarrek alde horri. Eta ia, hemen ditugu denborak, ia zerbait argitzen dugun. Ona denbora ofizialak, hori jo. Denborarik onena, bigarren tanda honetan, 20 minutu, 58 segundu, eta 54 eunen. Donibanekok, 21 minutu, 3 segundu, 85 eunen. Beraz, ez da 5 segunduren alde horretan, 5 segundu esan dugu guk, 5 segundu pasatxo, denbora ofizial hauen arauera ez da 5 segunduko alderik hor, 5 segundu eskas, beraz argi dago Donibanekok eutxi egingo diola lehen tokiari, segundu eta erdi, 2 segundu eskas Donibanekoren alde guztira, eta azkenik Meiraren denbora 21 minutu, 11 segundu eta 25 eunen. Ondarribiak berak baino, denbora hobea egin du Meirak, eskorta irudietan. Eta zalaparta hementxe jendea. Eta gaur bai, gaur estropada ona, bikain aritu dira hori jotarrak. Baita Sanjondarrak ere, eta baita Meirakoak ere. Etzen horrelakorik espero, abisu eman azuten Galiziarrek euren uretan, Galizia alde horretan. Hori ederki asko bazekien gainera. Eta gaur oso ondo aritu dira Galiziarrak, urduri ikusi ditugu Meiramarreko ordezkariak, zertxo bai lasaitu dira, hirugarren toki horri eutsi egin diote. Eta laster batean agian delegaturen batekin edo hitz egiteko aukera izan dezakegu. Ez dakit horretarako modurik izango dugu. La Gila del Norte. Mis amigos que chupan los dedos. Con las Gilas del Norte, claro. Denborak ere guztiak batuta hortxe izango ditugu. Eta ia delegaturen bat harrapatzeko aukera badu. Nolaiz? Hementxe dugu gurekin Hondarribiako delegatua Juanjo Ausan. Juanjo horre arrazoren bat izan da, lehen tanda horretan batetik Ondarroa deskalifikatu egin dute, eta bestetik deskalifikatua zegoen ontziak, zuei bosgarren ziabogorretan traba egin ere bai, zer duzu esateko horretaz? Bai, alde batetik azerratuta gaude, zeratik bileran, ordezkarien bileran gelditu gea, bakoitza bere tokiti pasa berzula zubi azpian, ez? Eta gaina, Ondarroko patroia antzegoen. Zeratik, gu planteatu dugu egin denien zosketa, posible zen bakoitza, ibili pizka bat aurretikan joaki baginen, diferentziakin beste kalian sartu ala ez, eta, esan dute ezetz. Eta azkenean esan dugu, obligatoria da pasatzea, bai, gero, Ondarroko patroia han bertan zegoen, bera galdetu du 3 aldiz gauz berdina. Gero, sartzen da beste tokitik, deskalifikatzen dute, estropadan jarraitzen du, eta guatetzen gara bosgarren ziabogatik eta beraiekin aurkitzen gara, berriro rektifikatzea, hor segundo batzuk galdu ditugu, eta guretzat kaltea egin digute, ez? Zeratik, igual gaurko partzialan Meirari, 4-5 segundoekin galduko digunakin irabazten genio. Alax izan dira kontua, Juanjo, baina, horren beste konformatu egin beharko, horrela joan dira, nolanei ere estropada bikaina egin dezue, eta erakusten ari zarete, aurten Hondarribia goian ibiltzeko trainerua izango dela. Bai, guk estropada polita egin dugu, eta, aurten itxaropena handia ditugu,
Eta pentsatzen dugu denboraldi polita bat egin, egia da. Helburua zein izan daiteke? Bueno, gutxinez errepikatzea iazko postuak, osea, kontxan ohorezko tandan sartzea eta laugarren postua mantentzea. Hortik gotxi zerbait egiten badugu, pues askoz posiko, baina gutxinez hori. Orain arte ikusitakoaren arabera, badirudi San Pedro inor baino indartsuago dagoela, joan den igandean Donibaneko ukitu egin zion, irabazi ere egin zion, agian hoie bilek besteen gainetik daude zertxo bai eta hori jo harrapatzea izan daiteke helburua, orain arte ikusitakoaren arabera naiz eta gaur hori jo oso ondo aritu. Bai, gainera nik uste dut San Pedro eta Donibaneko guren gainetik daudela. Eta beste guztiak hor nahiko parekatzoa gaudela, ez da, ordan denboraldia aurten oso luzia da, eta gainera guztiok toki guztitara jun behar dugu, osea, ez da, nik honea, ez nik joan, nik honea bai, osea, azkenian jende asko eroriko da, eta gu pentsatzen dugu goian ibiliko garela bukaeran. Ederki ba, Juanjo, suerte eta zorionak egin duzu lanagatik. Vale, mila esker. Ia honet batetik bestera, Donibaneko arraunlariak taldeko delegatuarekin hitz egiteko aukerarik hementxe da. Patxi Arbilaga, Donibaneko arraunlariak taldeko delegatu hemen da gurekin. Patxi, urduri? Bai, oraindik urduri. Estropara gogorra izan da, azkenean segundo bat eskasengatik izan da, eta itzol urduri. Segundoko estropa da, aspaldiko denbotan ikusi dugun estroparik politena bai, lan erditan 3 ontzia gortxe, parekaturik. Eta hortik aurrera, banderaren bila 2 ontzi eta emozio izugarria. Bai, oso polita izan da estroparat, eta hau behar da, ez? Munduko arrauna nahiko naztua dago eta olako estroparak ondo etortzen dira. Eta bai, estropara hori polita izan da, eta bueno, larri irabazi dugu guretzako kale txarrea tokatu zaigu, eta bueno, gogorra izan da, baina bueno, hain pozik. Donibaneko badirudi pixkana gora datorrela, etzen ondo hasi, miartzeko estropada etzen batere hona izan eta kezkaturik ere gelditu zineten zertxo bai, baina joan den astean San Pedron erakutsi zenuten, hortxe ibiliko zaretela eta gaur ere bai, pentsatzen dut, demoraldiko lehen bandera izanik gainera gustora egongo zaretela. Bai, behar genuen, baina bueno, gure esperantza ona zan, negua gogorra indegu, lana zerillo indegu, eta bueno, gure lekua hau da, ez? Aber, hain San Pedrokin topatzen degunean zer egiten dugu. San Pedro ondo dabil baitare, eta bueno, aber ze gertatzen den. Bihar Lekeitioko bandera, eta atzo eta gaur, talde berberarekin aritu zarete lanean, bihar San Pedrori aurre egiteko talde berbera? Bai, hala da, gu behar deguna baita ere, banderak, estroparak dira, ez? Eta ritmoa pixketa bat hartzeko. Agian, gehiegi izango da 3 estropada segida, baina bueno, gu saiatuko gea. Ederki ba, zorionak, bihar ikusiko dugu elkar, eta ondo ospatu lehen bandera, demoraldiko lehen bandera. Bai, bueno, ondo ospatu, ez dakit gaur gabian goiz hori abintzai, rekuperatzen gea lehen bailen. Hori arraunlariek, zuek? Gu baita ere, ejemplo emateko. Eskerrik asko. Hementxe dira, Donibaneko arraunlariak taldeko mutilak banderaren bila eta Orioko presidentearekin hitz egiteko aukera izango dugune batez. Jose Julian Olasagastirekin hain zuzen ere. Jose Julian, az estropada, zoragarria. Bai, polita benetan, oso polita. Urduri zuek ere, Donibanekoak bezala esen, nahiko urduri, ezta? Hortxe izan duzu eskutan bandera, baina azkenean, segundu eta erdiren bueltan, galdu egin behar edo bandera eskuratzerik ez behintzat. Alaxe izan da, egia esan, gehonek ez gendun espero bandera hori lortzea, baina, bueno, kontzientziz preparatuta, etorria estropa aldan honena egitea. Ez gendun espero, eta, bueno, azkeneko momentun hortxe ongea, irabazteko zorin, baina segundo terdi horrengatik ez da posible izan. Zer gertatzen ari da aurten Oriorekin, gauzak ez dira zuen nahi bezala ateratzen ari, edo irregularrantzean, antxean zabiltzatela pentsatzet, ezta? Batzutan ondo, gaur bikain aritu zarete, baina joan den igandeko etzen batere normala izan, eta zerbait gertatzen ari alda, edo zer da? Ez da ezer gertatzen ari, baizik, temporada oso luzea da, eta jendiak aldatu egin behar dezu estropa batetik bestea, suplente asko sartu zian lehenko gazten, da, bueno, hemen presentatu dugu pixkan bat 13 honenak, gu pentsatze dunez, txalopaia beha hau izangoa onena. Herrian,
onenarekin egin beharra zegoen, ezta? Bai, ala zezan, herrian presentatu nahi gendun altzan onena. Ala eta guztiz ez gendun espero maila hortan egotia. Hala ere, bikain eta argi dago hori ere hortxe ibiliko dela. Nola ikuste dituzu kontuak aurrera begira, San Pedro inor baino indartsuago eta Donibaneko ere hortxe ibiliko dela, agian Hondarribia hurbiltzekotan edo? Ez dakit, gainotzeko nola egongo ja, ni pentsatzen dut hemendik gora kontxa aliatu bitarten danak pixka bat joko direla. Gu seguru gora ingo dugula, gainotzeko pentsatzen dut baietz gora ingo dutela. Bueno, harrigarria izan da guretzat, Meiraren lana, zuei eskerrak, hementxe dago Meira, zuek ondo ezagutzen duzue eta zer esan dezakezu Galiziako ontzioni buruz, harrituta utzi gaitu? Bai, azken 2 urte hauetan inguru hontan dabiltza, askotan etortzen dira hemen hori ora zerbait ikasi nahian eta, bueno, pozgarria da gallegoke maila hortan ikustia. Ederki ba, eskerrik asko eta zorionak, estropada bikaina eskaini bai diguzu. Zuei, eskerrik asko. Holaxe ba, kontuak hemen, azken denborak ere hementxe ditugu, Donibaneko arraunlariak oraintxe dira gainera bandera jasotzen, San Juandarrak, Donibaneko arraunlariaken denbora 40 minutu 17 segundu eta 14 eunen, Oriok 40 minutu 18 segundu eta 48 eunen, zeuek atera kontuak beraz, segundu eta erdira ere ez da iristen Donibaneko eta Orioren arteko denbora. La Navarra lehen tokian, Orio bigarren, Meire irugarren, 40, 44, 62, Hondarribia irugarren, 40, 47, 40, Hondarribia laugarren barka, 40 minutu, 47 segundu, 20 eunen, Ilunbe, Trintxerpe bosgarren, 41, 27, 13 eta Hondarroa dakizuenez deskalifikatuta. Hortxe dira, San Juandarrak, bandera astinduz, San Juango mutilak denboraldiko lehen bandera esan dugunez, eta honen bestez, agurtu beharko dugu gaurko transmisio hau. Bikaina, gaur Orion ikusi dugun estropada zoragarria, eta gogoratu bihar arraunketarekin beste zita bat izango duzuela hain zuzen ere Lekeitioko bandera horretan. Zuen gustokoa izango zelakoan, guere gustokoa behintzat izan da eta zuen gustokoa izango zelakoan, besterik ez Oriotik, agur bero bat!